Aitaren eta semearen Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun niltasunez gure pekatuak, misterio santua behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jaiko guzti zantzua, eta gure pekatuak bakaturik eraman gantzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitu, jaiko alguztu betirekoa, egiteari dariz agatu dituzu, Andrai-Mariaren bizitasunera batikoa, iguzu beraren ere zirendu eta otoitzez, mundu hori dako, irritxetatik eskatuta, zintzo sarbitza zaintzagula. Gero, beti atseginetan aurki gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko garregen bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Galaziarrei, senideok, garaia betezenean, bere semea bihurri zuen jangoiko bat, emakumearen jaioa, legepeko egina, legepean zaudenak erostera, guk seme ordetza argenezan, eta seme zelatelako, bere semearen espiritua bihurri du jangoikoak zuen bihotzetara. Abba, aita, deika ari dena. Beraz, gehiago etzera morroi seme baizik, eta seme bazera baita unurreko ere jainkoari esker. Jaunak esana. Erantzun salmoa, zorioneko bazu Maria Virginia. Zorioneko bazu. Haundi estenu nire animak jaunak, pozari pozez daukat nire barruna, jainko ameta nire salvamena, ikusi baitu mirabe honen ezereztasuna. Zorioneko bazu Maria Virginia. Ondasunez bete ditu gozez zeudenak, eta eskutsik bidali asko zutenak. Bere gain hartu du Israel bere morroia, errukia gogora zaiola. Zorioneko bazu. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatan Maria jeiki eta bizi-bizi metialdera joan zen, Judeako herrietera, eta Zakaria semean sartu eta Isabeli agurre egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen, eta honela esan zuen ordu handiz. Berenkatua zu emakumeen artean, eta berenkatua zure sabeleko fruituan. Nondik nire jaunaren ama nigan etortzea. Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, jauzi egitik aurrak pozez sabelean. Zorioneko bazu sinistu duzulako, beteko baitu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, haundi estendu nire animak jauna, pozaren pozez daukat nire barruna. Jauna esana. Gaurkoan, Arantzazuko Ama Birjinaren eguna ari gena ospatzen. Gipuzkoako zainariak, baina esan genezake bere itzalak Gipuzkoa gainditu egiten duela. Bizkaiko zonalde zabalbatean, Nafarroako gure zonaldean ere, Araban ere, eta baita iparraldean ere, bere negozioa zabaldu izango da, mende guzti hauetan zehar. Pentsatu behar dugu, iparraldean esaten duterako, Ainoako Ama Birjinaren kapila sortu zuten, 19. garaiotan, 19. batez ere, garai hartako iraultza frantsesa eta sortu ziren gerretan mugak istearekin hango
devotoek ez zutelako modurik Arantzazura joateko eta Arantzazuko amaren antzeko irudi bat egin zuten bertan Ailoan. Horregatik diot, Arantzazuko ama Birjinaren itzalak Gipuzkoan nolabait ere gainditzen duela. Oso toki berezia izan du baita Arantzazu. Gure historian horako esan genezake garrantzi handia eduki izan duela oso momentu berezietan. Ama Birjina tradizioak dioenez, ama Birjinaren irudi bat arkitu zuen Rodrigo Balzategi Artzaiak Arantza artean. Horregatik, tradizio dioenez, berak halako harrituta, halako esaldia bota zuen. Arantza duzu, ama Birjina Arantza tartean ikusteaz harritutu bezala. Eta hortik, heldu zaio nonbait bere izena Arantzazu, ama Birjina bere devozioen izena. Eta bertan halako devozio toki berezi bat sortu zen. Pentsa dezakegu, garai hartan oso momentu zaila zen. Banderizoen gerrak baiziren. Oinaztarrak eta gangoatarrak eta elkarren kontra izugarrizko gerrak, segide arteko gerrak, batzuk besteei etxea desegin, edo gaztelua erre, edo familikoak garbitu estilotan giroa zegoen, eta beti hasieratik Arantzazuko ama Birjinari nolabait ere eskertu zitzaion bake hori lortzea. Gizartearentzako haien beharrezkoa den bakea ezinbesteko baitugu gizarte bezala bakean bizitzea. Diferente pentsatu daiteke, gauza askotan ezberdinak izan daitezke, baina inenak egin behar dugu bakean bizitzeko eta Arantzazuko amari hasieratik nolabait ere aitortu izan zaio halako doai berezi bat bakea lortzeko. Gero, oso momentu historiko politian baita ere, Salinazio Loiolakoa, bere, esan genezake, zauditaz eta denetaz nolabait ere indarra ditu zelarik, sendatu zelarik, eta bere konbertsioa oso aurreratu zuen momentuan, erabakita bere bizimodua erabat aldatzea eta jainkoari erabat entregatzea bere bizitzan, Katalunia aldera aritu horretik, edo oso ezaguna da, Montserraten eta batez ere Manresan modu zela Salinazio, baina Arantza aritu horretik gau bat bastu zuen Arantzazuko ama Birjinaren elizan, berari aguntza eskatuz. Gero gure historiako hainbeste momentutan oso leku berezia izan da Arantzazu. Guk ere, gure ikuspegi hortatik, batez ere gogoan izan da ere, ama Birjinaren edozein advokazio ospatzen dugularik, ama Birjina garbera ospatzen dugula, ez direla, ama Birjina ezberdinak baizik eta Jesusen ama eta Jaungoikoaren ama bakarra ari gara ospatzen, eta oso gauza erara dela leku bakoitzea modu konkretu batean eta esan genezake mentalitate konkretu batekin eta mezu konkretu batekin ama Birjina azaldu izan dela edo bere mezua edo bere advokazioak edo bere devozioak sortu izan direla. Oso gauza erara da. Gaurkoan eskatzen diogu da Arantzazuko ama Birjinari gurean berak eraman ditzala bere semearen gana. Berak zaindu ditzala gure bizitzako gora bera guztietan. Berak jainkoarengandik lor dezaigula benetako bakea, bai gure bihotzekoa, bai gure etxeetakoa, gure herriarena eta mundu osoarena. Horixe guzti eskatzen dizkiogu Arantzazuko ama Birjinari. Bera Jesusen ama da eta gure ama, maite gaituen ama, eta ari otoitz egiten diogu. Hala izan da gaurko egun hau ospatzean, gure devozio hori eta gure fede hori bere bidez gero eta handiagoa, egiazkoagoa eta sendoagoa bilakatu da dira.
ezagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, Arantzazuko Martinari, bakea ere. Benetako bakea nagusi izan dadin gure artean, eskatezaioko jaunari. Eskatuko diogu baita ere, Arantzazuko Ama Birjinari, sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Bere bidez, Jesusekin pertsonalik topo egiteko aukera izan dezaten, eskatezaioko jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizu eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
berria betikoaren gola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isurik dena, egizue hau nire hori gabe. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure eserien egitza eta piztuera gogoratuz, biziaren ondia eta saboren egitza eskaintzen bizkizuko zuri eskerreko ganez, aldarean zure sartutzari onartu deituzturako, eta banin eskatzen zugu Kristoren gorputzokola kartzetuko Espiritu Santu bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalinen dagoen zure eliza, eramazu maitasunzura Frantzisko deita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenia joan gure sendeak eta hilako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren etan. Errukizak izkiduaren, guztio betiko bizitza itxidezagun. Jangoikoaren ama Maria Goatsuarekin, San Jose, bere senadarekin, apostolu santuekin eta gizaki guztietan, zure abiside izan diren santuekin, haiekin batean hori zitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri eta jangoiko albuztikun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutxeak eta behituz, bildur gabe esan dezagun gure eita, zeruetan zeratan, santu izan zure izena, etor berri zure errenduan, egin berri zure nahiak, zeruaz bezala gure ere, emai guztu gaur egunetako hori, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorri barkatzen egin ezkero, eta ez atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emai guztu bakera eguntan, zure errukiak eskartak ekarri biziren izen eta eskualdeetan sendo. Betiko zorionaren itxarotenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaikin dela. Jesu Kristo gure jauna zugeskada apostoluen bakea guztien dizuet bere bakea ematen. Begira zure egizaren sinisminari eta ez gure pikatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizaren bakea, eman batasuna errege bizitza izela, gizaldi eta gizaldietan, jauna bakea nahi zuekin. Eta eskutik eman gabe, emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren egotxa, zuzuk dentzen dizut. Dena hemen jangoikoaren egotxa, munduko bekatuak kentzen duena, zorion suak jaunaren begiratuak.
egin dezagun otoi. Zeruko sakramentua garrita, zure bihotzo baino otoitzez gaude jauna, Arantzazuko bandera